hori gure kabina Laiziar erratire Batu zaitez gugaz batera Danok batera Arratzalde honen zule, hemen txegatoz beste behin, gaur kontan 19. laixi hartzen saioegaz, gure laixiar irrati libre eta otorioni martxa edo segida hau emoteko. Eta, betiko moden hemen gauz gure laguntaldie, Sandane, kapa, arratzalde uste dut izenak esatie sobran dauela, dano dakizuen nortzu garien. Asmatu bestela? Hori da, asmatu. Ez eune gara berez be. Eta, aurrekuetan ipini gaino martxan egunerokotasuneko, azkenengo barriren bateo ekartie, eta segatik ez jarraipen emogontze gori, ez jake inmarraz izan horretan. Eta labur ipiniot ganea titularra eta ustot astegunetan ja, era batera edo beste batera, libre izango garela. Bai. Libri hauek. Libre hauek, bai. Zatitza libri hauek. Mugikortasune zabaldu ingo da. Mugikortasune eta ordutegi jebe, zabala. Bai, Honezkero ja baduz hor planteamendu batzuk, gabeko 12 aurrera. Batzuk peskan, beste batzuk. Pedalaketa. Hori taldiek aldala kontu eukin, taldan izitan ez batu, einen bierdana, baina kontuz, neurrizek errespetatuz, gure moduen musuku egibilik, Horiok. baina guk guri eri eurren mikotziu, bakigu barri hona dala, baina guk barri hon gehiago dakaguz, eta beste barri hon bat edo nobedade bat, egunean behin martxan dago barri da. Bai. Bueltau da. Bueltau da. Aste honetan, astelenin hasi da. Ni behintzeta hasi urte esan du, bengo temporaldia hartu biok goguaz, baina sekule baino puntuazio txarra bateraten abil. Oso txarra. Konstante izen zara. Gaurko ez dut ino, baina beste eskerrak hori emo llega bizita estelako, Ostantxen nire buru ez dakin nundekoan, baina Ni barriro txarta zina astelenien inaben, martitzen nire bai, baina ja, astu. Eguaztena aztu. Bai, eta atzo be, astu gaur denbora dekot. Orden segura gantu zituala, Bai. Nahi que ondino hastia amaitu estan, igual errepaso engo zelan doien rankinez, zelan gure entzulien euren parte hartzi zelan doien. Eta, a ber, maitane, zu horrezkuen rankinez, zer dino. Esan biharrakue da, 68 partaide garela, eta antza hemen 61 bakarrik hartu parte. 68? Bakarrik ez, 6 falta dira parte hartzeko, baina 61 hartu parte, 6 ondino ez da behin edo ez di entera, edo, entzuten dozuenean, enterauko zarie, eta ingo zue. Orduen, hasiko gara, 5. ez da? Oser? Ados? Bale. Libre gara dozetako, buruz. 5. postuen. 312,78 punto gas. Dekogu... Richard! Richard! Beste Alberdi bat, hau. Bai? Richard Alberdi. Jode, Albertarrako gorda bizela, izi erretian. Ondo, Richard. 4. postuen. 4. poltzekuen. Bai. 2 punto gehiago gaz. Dekogu... Gure... Afamaue, gure... Eguraldian. Aizpuru man unai etxeita. Oso ondo. Tamborrak falta die pizkate, Horiok eta, haupa. 3. postuen, 302 punto gaz. Hori, danborrak egin. Ekogu, Izaro. Izaro. Izaro, bere urtegune izen dala, atzo? Atzo izen zan. Atzo, Zorizonak. Zorizonak, Izaro, bai. Zorizonak. Eta, a ber, 2. postuen, mitiko bat, dekogu, ia asmatzen dozuen, 375 punto gaz, dekogu Lier. Zer Lier? Ozeta. Aupa Lier. Majo. Rondino ez tozte pasau, zelanik damen trampa, ez tozte txibau. Ez tau txibau, Eta maitzeko lehengoko postuen, 387 punto gaz, dekogu... Olat! Horizonak, olat! Lehenko postuen. Lehenko postuen. Ondino, egumi faltetako, Ia eusten dotzen postu eri. Asko falta dira egiteko ondino, baina...
Animor aurreko postuetan borrukan zabizien hori, ni hortik nahiko urro nabil. Bai, ni bai. Baina, bueno, behintzete hurrien zabizienok, aprobetxau, eta ez hori egun hemen bakarrik, aprobetxau eurretik etorriko ganaz, hemen aldaketa sasoia dakargo datorsku aurretik. Zabaldu betxuz, barrera batzuk behintzete apurtu jakuz. Bai, behintzet. Bai. Ia osasunek gobera iken dauen. Ia. Baina guk kantatxo bat entzun, seguru oberengo gule, eta jarretuko gure laixi hartzen hemenetzigarren saioaz. Ireki bihotza maitia neretzako, maite zaitu dala badakizu osondo. Amodioz beteri bihotza orain dut nik, betirako elkartuta zurekin. Ireki bihotza maitia ireki bihotza ireki guztiz. Ireki bihotza zuni bezala, ireki bihotza zoriona da. Maite nauzun eskatxa, ni maite zaitut, nere maitasuna besteik ez dut. Elkargu betiko biok izango gera, biogu betiko zoriona da. Ireki bihotza maitia neretzako, maite zaitu dala badakizu osondo. Amodioz beteri bihotza orain dut nik, betirako elkartuta zurekin. Ireki bihotza maitia ireki bihotza ireki guztiz. Ireki bihotza zuni bezala, ireki bihotza zoriona da. Maite nauzun eskatxa, nik maite zaitut, nere maitasuna besterik ez dut. Elkargu betiko biok izango gera, biogu betiko zoriona da. Ireki bihotza maitia neretzako, maite zaitu dala badakizu osondo. Amodioz beteri bihotza orain dut nik, betirako elkartuta zurekin. Zelako erromirako gogu eta saltzarako gogu esartu ezkuneganen kanta politonek, ireki bihotzak. Zela, klasiko bat. Klasiko bat, eta klasiko baten ondoren beste klasiko bat gure irrati honetan, eta asteburu honetako iragarpena dinona, ganera ja ipatu bere izena. Bai, egunean baino bastante fin dabil. Pena bat, ezin izen da guana batu. Esamen ez dau. Ez da torri, kompromisuek bakizu. Danien musturre sartzen dauenak, danera ezin nahi gau. Baina, bueno, era batera bestera, guk baliabide asko deko guz, bagaiz astiro hobetzen, eta baliabide horretako bat jarriko gu martxan, gure telefono deize, gure telefono audizioek, eta holako gauzak. Tekniku hor da bilfin, tak, bere gauzak eitzen, hobetu guran, bestien guran, eta prest gauzenez, bueno, bertan zuzenin espada be, hemen entzungo gure aizpurun ahotzien, izorta tropikala.
Aula Isia erratia da eta Isorta Tropikala atalean gauz. Badakizue, astero bezala emango txuegule eguraldian iragarpena. Azteko eta behin gaur ikusi zuen zelan ja argitu daben, eta temperaturak epeldu die, baliteke iuntzi partien tantakaren bat edo beste botati atzo botaren moduen, baina orokorrien alterrik mantenduko da eta epel. Gaua be, epel samarra ukingu. Eta ditzert berosapa itzela dator, bale? Ego aiziek sakar joko dau, aizegunietan, eta gainontzeko lekuetan be, bueno, pintxamarra ibiliko da, eta temperatura goizetik gehiago disparo bengo die, Ibiliko gara hemen Durangaldien, Isorta Parien, Gota Marretik gertu, ero pasau bengo ditu, igual, Gota Maika, Gota Mabi, espero guz. Beraz, bizier, ondartzako giro itzela, mendireko bai, baina kremi gotata, ondinen zuritxu hauz, eta euskiziak gogorkoko dau, bale? Beraz, erredurak ebito daigu zen. Eta hortik aurrera zer? Badomek agoizin ondinon, bero engo dau, eta zapatutik gaberako gaba tropikala ukingu seguramente, 20 gradutik nekez bajatuko da, eta badakizue gaur, esan dabil, arrestresinuek kendu jendiela, beraz, zapatuen gabeko amabizitan, zabaltzen asuntu, eta kriston aru ongo dau, baina, bueno, bakotxak ikusiko dauzerrengo dauen. Bueno, baitxe, domeka goizien epelengo dauela, bero esan daigun, eta berditik aurrera guralde aldaketa dator. Aiziek iparrera ingo dau, sakar, temperaturak kolpien bajatuko die, lainotu ingo dau eta azkenen gordureko eurikera joko dau. Hortik aurrera zer ikusten du? Ba, torren hastie nahaz izamar dator, Iparra izien nagusituko da, temperatura fresko samarrak, 15-18 gradu bitartien maximak, eta eurikera ingo dau, Segurenik, egunero ingo dau eurize, gehitxo edo gitxitxo, baina egunero eurize, bale? Beste alde batetik, euri hori eskuzabalik hartu dikuz, inguruek bastante ziku dikuz, Osa, que albiste hona dala esan gentu, bale? Boiz izan da nire partetik esateko nukena. Sorion txokizen, formalape bai, eta arratzalde hona pasatu dizuela, bale? Venga, gero arte! ¡Revuelta en el fenopático! Revuelta del fenopático, el hombre del tiempo arcado, por haber informado. Granizos, rayos, truenos y viento huracanado, la asamblea de Majaras. Se ha reunido la asamblea de Majaras. Ha decidido la asamblea de Majaras. Se ha reunido la asamblea de Majaras. Ha decidido. Mañana sol. El hombre del tiempo está en tu cara. Mañana hará el tiempo que a mí me dé la gana. Revuelta del fenopático, el hombre del tiempo horcado. Y todo para haber juzgado al telediario. Y todo para haber juzgado al telediario. La asamblea de Majaras. Se ha reunido la asamblea de Majaras. Ha decidido la asamblea de Majaras. Se ha reunido la asamblea de Majaras. Ha decidido. Mañana sol. La asamblea de Majaras. Se ha reunido la asamblea de Majaras. Ha decidido la asamblea de Majaras. Se ha reunido la asamblea de Majaras. Ha decidido. Mañana sol y buen tiempo. Ai, egize. Hoxe da, revuelta en el fenopático. Berak esan dago moduen, mañana sol y buen tiempo. Itzela kortatun kanti, Bai. Eta esan biogu, jode, txeita, holan, zauzen nien gugaz, zube nahiko kortatu, sentitzen zaitu. Ez dakit, serizo edo, ez dakit, urrengorako, espero hemen egoti, eta hemen ez pasauz, zer pare bat edo hartu, bizkate asuntu prepara aurretik, eta ia, hobetzen dugun asuntu,
Este jo igual, claro, bere estudiz duen ez da egon guain beste ez da. Claro. Jaia mintienda. Ez dakigu, igual bai, o justo momentu txarri narrapau, ez duran edo gozan, igual barru ekusteko puntuen, o bateaki. Ona, bere prebizinio. Prebizinio ona, bizarre temporada ona esan dozkuzu, kortatu berak dino moduen, espero, ala nixen daitela. Eta, aurrera jarretxu biko gu, eta, gizu, azkenen gara latza bizi zen dugu, eta konfinamentu pasau zan, baina gero horregon gara erdi karzelan, eta, gizu, holako goretan, emozioek kristonako gora berako egin nabez. Bai, eta hori aztertu, saio barri bat estreno zan egin haukuen, eta hemen dugu Maitane barriro emoziometro agaz. Musiki, edo musikarik ez, baina, Maitane, hasi, venga, bardin da. Bestia. Gursunien, Maitane, bai, emoziometroa. Vale, aurrekoen aurkeztunaren moduen, tarte barri bat ekarriot ona laixiarri irratire, eta izena emoziometroa da. Eta gaurkuen, pixkat sakontzeko asmue dekot. Horretarako, aurrekoen aipatunaren moduen, Paul Heckman eta beste hainbat zientzialarik atarasa bien zeinek dien oinarrizko 6 emozioek. Eta honek emozioek die bai unibertsalak eta bai biologikoak. Emozio horrek die aurrekoen azalduna ben haserrea, ustekabea, naska, beldurra, postasuna eta gaur nator aurkeztera 6. emozio hori. Badakizu zein dan? Falta da. Zein uste dozu edala? Agie. Kontxo, izango da. Hori universala da. Ez da kasu ez. Baina, batzutan agiaz holan sentitzen gara, Bai? Bai. Zelan, azarre esan du. Ez azarre ez. Piskat, triste. Hori da. Tristuri edakarzu. Hori da, tristeria. Ni agiaz gozetute goten da, normal, tristestak, baina... Gozetute, Guzti, nahiko universala da hori. Beste emozio bat izen alko zan, Bal proposatu bilako Paul Heckmanen. Bueno, asuntu da, batzutan, posik egoti guztetan jako, baina igual batzutan triste egoti ez jako hainbeste guztetan. Eta batzutan holan azte triste egoteko guzenien, kostetan jako hau aitortzi, ezta? Eskate txikitan lantzen die, emozioek aurrekoen aipatunaren moduen, baina, gero nagusitzen garenien, pizkat kosta egiten jaku eta triste egoti jako guztetan. Bita hau egiten dugu, saiatzen gara eskontetan, batzutan. Eta pizkat, gure bihotzak zabaltzeko, lehen ipini dugun abestian moduen. Irikitzeko. Hori da. Ireki bihotzak. Gaur ekarriot, mai gainera tristura. Vale. Azteko, azalduko pizkat tristura zer dan. Definizinuen bihar dugu, ezta? Eta aurrekoen moduen, nire aparategira joan naz, lurriztegi txikia hartu dut, zabaldoin dut. Aupa lur. Teletra abiatu dut. Trri! Topau dut. Eta hortik tristura. Eta alantze. Eta hola dino, lurriztegi txikiak. Tristura, arimaren egoera bihotz mingarria, barea eta iraunkorra. Naigabeak edo oinaseak gogoa hartzea. Hau da, tristuraren definizioa. Musiki fuera, musiki. Esta debe ser polita horik tristurien... Egon triste hamen, Ez izita. Baina gauza politxe da, tristurien definizio barre bat saltzi. Baiet. Tristurie, gure parte da, baina humori esartu ezkero harino ganditzen da, Hori. Bai. Laguntzen dugu, humoriek laguntzen dugu. Bai, Tristurie aldintzen, ero mintzat beste modu baten erbeten. Igual, kristonako, zeraz, igual, pentsa bori bota, baina niri gola nintziat, ez? Ona, eta humorea gehiago sartu tristurie, guztot, sano guiziko gintezkela, no? Bai, holan da. Bai, ba. Orduen, tristura, holan, definizioz, simplie dala monarren, berez, gauza oso komplexu da, ez da? Tristurak aldi izen, bai, harinek eta airagankorrak, gehienez negar bate egiten da, eta negarra egiten da, eta paso egiten jaku. Baina badaube bai, tristura sakona dana, eta honeke depresinio ekarri aldazku, badau distimia izeneko depresinio bat. Eta honek pizkat eite dazkune da, gehiago edo gutxiago jatie, insomioe, hipersomia, energia falta, autoestima baxu eukitie. Eta azken finien honek, botaotasen bai tristura harine eta bai sakona,
pizkat die moldagarriak, ez da? Bakotza modukue, izaerak horrek pizkat moldatzen dau. Gero gure eskema kognitibue, hau da, zelako jokaerak deko guzen. Inguru soziokulturalak badeko zerikusia hemen. Eta nire uste zoin garrantzitzuena. Zer da guri tristetzen gaituen hori? Zuen kasuen zer da? Gauza asko. Gauza asko. Ez que barretik gatoz oin, venga, pinitzen triste agar. Zeran da. Adibide bat ipini hor batero, lehen aurreratu duzkuzu gaurko gaitz edo zein dan, eta, hausnarketarako ero denpori eman duzu. Niri triste ipintzen nau, nauen gauza batero, da, pertsona honak ipintzen nabe. Pertsona honak ez, baina badauz pertsona batzuk, nik usten duaz, ez dekinak, ez dina gaiztuek, ez deki gaiztotasunik euren barruen bapez. Ero, nik behintzete ez doetzit ikusten. Eta beti dau baten bat, euretaz aprobetxau gure dana, ero ez dakit, egurre mototzienak. Horrek oso triste bina nau, adibidez. Injustizia horrek, jo. Bai, ez dakit, injustizia zer dan. Bai, bada ez da. Gaiztotasunik ero maltzurtasunik ez dekon, ez dakit, berbi ondo esan da badauen, baina ez dekon nonok, batemat gaiztu eiziti euregaz, ez dakit, triste bina nau. Bai, bada. Jo, motibo darra. Eta niri bet triste sosek ipingen hau, eta pasan aurreko saioen hemen emoziometro saioen zen hemen, ez? Pizka pandemia zer eruna ben asuntu, zeka sartzen hemen hori toke dekeda, ja, zen ekin agodo diela. Baina niri triste ipingen hau, gu oin urte, terdi oin urte arte, bizitzen gara era batera, oso soziablik izen garena, oso jente asko ezagutu dugu, lagun inguru, oso nik bintzat nire gertutasunen oso lagun giro zabala eukindot. Eta badalua zizia urtebi, estimetan duten da, nire oso lagundan jente asko ikusi ezin izen duaz. Eta nire horrek ipin hau triste, ni berez posi bizitzeko eta ez do bierre Kanariasera joen, edo kristonako bideak ez. Horrek gauza txikizek ez, jente ezberdine, zetu beraz egon, ez peinen, tragotxoa jo, edo bardin da, edo beste plan batean, edo dana alako, eta urtebi pasau die, eta ezin azeure gazean, eta horri bueltak ematen nahien bakotxen, oso triste minaz da. Eukindo da, segun txarrak, ganera oin esan leikela gauzela egunerokotasun baten dala beti bardin, ez? Asti joen da, asti etorri, ez teko zu alicienterik, ez da zer honik. Bai, rutina menpe gabiz, ez da? Hori da, rutina bat, ez da, azkenin nik kartzelan sentitzen az. Eta horrek egin hau triste, daula jente multzo bat, emetik orain zitzak mototzi horrei daneri, ikusi izen ezin duazen guztizeri, egongo gara, torriko agune, eta horrek egin hau triste. Ez dakit, ondo esplika buenaz, edo ez? Bai, oso ondo, oso sakona, bai. Bai. Honi hau triste hau epinez, ni? Animo. Nire bai, nik ez dakit, osea, ez dakit, osea, ni sentitzen askotan, triste, adibidez, hileko bajatzen jatenien askotan jartzen az triste, igual arrazoi barik, edo zein arrazoikak, edo igual da dana. Hori da, izaten da momentu bat tipo asaleratzeko, Bai, asaleratzen dozule dana, eta igual edozek ja jartzetu triste, edozer txorradako, igual pentserie, hori, zuk esan dozuna pandemia egoera honekin lotute, ezuk gure dozu zen plan horrek ezin izeri. Osa, pentserie lehen zenbat gauza inal zinu zen, da oin ezin dozu zein. Ez plan horrek ezin izeri egin, ez dakit. Osa, bai, ez dakit. Muga asko. Dana die mugak. Bai, guztiz. 10 etxien, eta pizkate 10 aurrera, zerrein etxien, ez? Pizkat, Lo. Da, goizin goiz jagit, aprobetxau, ez da besterik. Bai. Baina, pizkat, oran, komekokos bat izen da, ez? 10 etxien, eta bakarrik pentsetako momentu emoten da usala, dala edo, ez da? Eta igual, batzutan, asko pentsetiek be, iten dozkune da triste ipintia. Azken finean, bai, bilinase trastietan pizkate interneten eta jentiek zuen antzerako gauzak esan dauz, injustiziak, pandemia garaiak, erasuek, bai, sexistak, bai, beste hainbat eraso, lagunek altzie edo familiako kidiek altzie, tratu txarrak, bai, jakidie nonok egin dauzela, jakidie nonok jaso dauzela,
maite dugu zen pertsonak urne eukiti, Oine Bai. pandemia garaian be hori asko azeleratu da, ez da? Bai. Lehen iguale gotzi hartu eta joan alzinen. Gaur egun ezin da. Oine hemendik aurrera antza bai. Baina bueno. Baina bai. Ia zemat oantetan dauen. Bai. Beste bat da utz egitiek. Adibidez, ingot hau, tipo norbaiteri esate hotzezu. Ingot hau. Eta ez lortziek sortzen dago bai tristura hori, ezta? Eskate zure buruekiko. Eta bebai maite dogusenak sufritzen ikustia. Orduen, zer da egiten dugune triste gauzenien? Edo zelan saiatzen gara hau kontrolatzen? Zuek zer egiten dozue? Jesus. Negar. Buruari bueltak eman. Bai. Batzuk egiten dabiena da, igual, bakotzantzat gorde, ez gauzak. Ba, bitu, nik egin zezan, bitu ze esan dutan, ez? Zer botatzen faltan eta zeik ipin genauen triste. Bai. Eta niretzako hori izan erramintza bat, hori oso zeik ipin genau triste, ez? Nire inguruko horrek lagunek ikusi ezin isetiek eta triste nagunetan sarritzen nienaz barrenak askatzekue. Baina bai, nobera txartu hauenien, ba, pertsona bataz, estimo duzun pertsona bataz egon, egote utzek, ni asko despejetan asko laguntzen, asko laguntzen, eta igual egon nien berten ez dute izango, eta igual handik aztegi izan, hau paseate eta egon nintzen txarto. Baina hor momentuen egon nintzen hori, nik horre ikristenako estimo hartzez eta asko laguntzen uzten niri bintzen. Eta gauza hori, triste ipintatzen gauza hori, beste modu baten ikusten dozu, ezta? Beste perspektiba bat entzuterakuen. Hori da, azken nina momentuen nobere burua entretenidu beste gauza bateaz, eta gauza simple bateaz, ez duz, eta nenbiare, oin txarto nau da, ba enbio kristonako plana, ze igual zeiz kristonako plana egin, da ez tozu egin ondo, ze zauz ondo. Ja, ez tozu disfrutetan. Baina igual, zoi esan duz, en hau ondo, da seguruten, igual beti indozune, herriko taernara bajatu edo, ez da, plazan pipa batzu jaten egon. Bai. Ja. Baina horrek niri bintzet asko laguntzen hau. Erratire etortiek be, laguntzen dau. Beste terapia bat, Oso ona. Eta enbidana hori, esan duzu moduen, igual onartu, ez da? Tristen hau, ulertu inbida hori, eta niri adibidez personalmente laguntzen dozte asko, ekoten kuaderno baten eidaztiek. Kontetan dut, ze pasatan jate, hau, ez? Onartu egiten dut, ulertu egiten dut, nau triste honegaitik, orduen idatzi egiten dut, eta pasada bat da, sentitzen az asko zua beto, pixkat, pertsona bategaz berba haitie moduen, nire kuadernoaz berba haitie izaten da. Eta terapia ona izen leike. Bai. Gero be, igual batzutan pasatzen nahiako igual negatiboki hasten gala pentsetan, ez? Dara mierda bat, triste nau, eta nire bizitza mierda bat. Baina biogune da igual txip aldaketa hori egin eta positiboki pentsau. Be, ez gelditu etxeko sofan, ez gelditu hoien pentsetan. Jarraitu aurrera eta gauzak egin, momentuen eukindu zuzen horrek planak eta aurrera jarraitu eta horrek bete eta askoz bebeto sentituko zara. Eta gauza berriak be, eiteko aukera izen leike bai. Atik zabaldu beti. Hori da. Eta zarratu badu jo. Listo, hor ez da besterik. Ezetza badator, ongo da beste eran bate hori aukera hori soluzionetako, baina beti. Aurrera mida, atik zabaldi badu zen pasau, bestela jo, zabaltzeko. Hori da. Da triste bat zeuzen momentu baten. Metaforia. Igual, ate barriz de zabaltze horrek, beste postasun batzuk ekarri aldotzu, zero? Seguro. Bai, hori da. Tristurak, onurak bebadekoz. Adibidez, gure burue ulertzeko tresna izen leike, gu geu ezagutzeko aukera, batzutan ez gara ondo ezagutzen. Eta triste guzenien orduen azten gara hausnartzen eta orduen konturatzen gara, bale, nina zulakue. Edo, guztetan jate hau egite guztetan. Eta holan lagunekin berbaiterakoen elokesea, konturatzen gara, zelan konektatzen dugun bestiekaz, zelan elkar ulertzen garen, laguntzen garen, zelako hori konexinue dauen gure artien. Eta inguruen deko gune balora egiten dugu. Orduen, onarte nire ausnarketa, ez dakite zuek zer gehitu gure dozuen, entzuliek aber zer pentsetan da bien. Giz izan, entzulik ez da izte pentsako da, baina ni benetan, tristure buruz holan hain lasai eta hain ondo itxegitek, enaz triste etorri, eta enoi triste bez, baina oso gustura eta benetan, eske da gauza hain arrunt bat, danok biziko dugune edo bizi izen dugune. Bai. Eta zeren bat eta gehi zau jakin tristura horretaz, edo zelan jasan tristura bat, hoeto. Bai. Ez tozu uste. Bai, benetan.
Sakona, izen da, zuntu, Tesituran gero diferentia da. Kanpotik ikustie, diferentia da, baina. Bai, baina, bueno. Esan duzu moduen. Hausnarketa horretara heldu. Hori da, hausnarketa hori nobera ezagutu. Azken finen, uste dugu baki guren orgaren, baina ondino egun asko dugu aurretik urte asko, eta tristura asko, posak gehiago seguramente. Espero lan izeti, garai txarrak bizitzen da gero, seguru postasunek errez etorriko diela. Eta eskerrik asko Maitane, eskerrik asko benetan. Zuei. Enaben espero tristuratik hain positibo urtenan zanik kontu, Hemen bai, leixi arreratian bai. Bai, hori da. Eta bueno, Kerobian kantotxu bat ez Kerobian, ez? Alaituta Maiderren, ispilu aurrean. Ispilu aurrean, parkatu hemen txartu apuntote ondan zozer, ispilu aurrean entzun. Eta batoz gero bueltan. Aurreko isladan beti nahi dudana naiz, baina zure aurrean galdu iten naiz. Zuregan aurkitu nahi dut nire ispiluan, eta orduan beste bat naiz, zuzarena, zarena. Ispiluan, eta orduan beste bat naiz, zuzarena, zarena, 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 isilezko sekretutan norbera da, sekretu handiena norbera da, nahi duena norbera da, izan nahi duena, isilezko sekretutan norbera da, sekretu handiena norbera da, nahi duena norbera da. Niregan aurkitu nahi dut izan nintzena, baina nahi zen horretan galdu iten naiz. Zuregan aurkitu nahi dut nire ispiluan, eta orduan beste bat naiz, zuzarena, garena, zarena, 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 isilezko sekretutan norbera da, sekretu handiena norbera da, nahi duena norbera da, izan nahi duena, isilezko sekretutan norbera da, sekretu handiena norbera da, nahi duena norbera da, izan nahi duena, isilezko sekretutan norbera da, sekretu handiena norbera da, nahi duena norbera da. Bueno, barrenak askatu eguz, gure emozioen barri
hemen eukin jogu, gaur be, soser barretxe ikesi jogu. Bai. Eta, tristura galde batera itxi, eta poserako salto hori ingogu. Eta horretako, zer estetzen goba, gure txapelketa edo lehiaketi hau barri zona ekarti, Eta ipine egun gure ator kantari Oier Topien. Ator kantari Oier. Hau da gure lehiaketa famosue, hainbeste desio eta hainbeste segidadekon lehiaketie, eta astero gure Oier ipinen dugu kantuen edo nananeuen. Eta, berak abestu edo nananetan dauen kantie asmatzi izten da zuen erronka. Eta hori anan izeteko, pasen hastien berak bere erronka botaben airera, guk hemen gure bitxartez airien ipini gendun, eta suposatzeot, partaide asko gondala, berandu elduna zita ez teketu horren barritik. Nik ikusi dut, Badauz papeletak. Ostra, potie, neiko beteta ikusten dugu. Bai. Neiko beteta, eta betiko moduen ez, izu ganera parte hartute, papeleta bikoitza eta irabazteko... Eta irukoitza. Eta irukoitza, era dauzela, ipin ikusu refreska basuntu, zelan doi hori? Vale, mezu, idatzizko mezu bat bieltzen badozu, bai WhatsApp edo sare sozialetatik papeleta bat. Hori da. Audio bidez abestia zein dan esaten badozkuzu bi papeleta. Eta audio bidez kantao egiten badozu, orduen ekosuz, iru papeleta. Irukoitza. Aukera irukoitza. Bai. Orduen horrezta dudarik, abestu ezkero ize, zaritxe zuri da. Funtzionetan dauz, horrekoz amaitari iruen mondotzeu zen. Eta tokaiakon, hori da. Bai. Orduen kizu entzule. Kamiseta barri aukengo da, bai. Enbede mesutxo bat bialdu, kizu hartu WhatsAppa eta horre mikrofonuen botoieri eukin sakatute eta nanan eusuek edo abestu edo inguro zuena. Baina esan abestuz edo tonalidades behintzet erakutsi zein dan Oierrek kanta duzune. Gero esan zein dan abestize. Bada espada, oso flojo bada be. Dudadik egon estetien, gero esan zein dan. Eta, honen eixengo da, igual birgo goratzi, zein izan parna azteko audizu, Nien azakorten egiz esan. Neiko despistauen azorretako, dateniko guru zunien. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Bueno, hau izin da. Azteko zera. Lehenek izin asko, oime... Beste, inbeste? Ni etorri eta eso zer gurura. Bai, etorri eta zer. Mocedades, ero lago. Mocedades. Ni petsan. Bai, así que hasi ginen kantu euskaldunek eta gero, juntzan pizka gasuntu aldatzen, Mocedades euskaldunek, Bueno, euskaldunek gure esan euskarazko kantu egin hasi ginela. Bai. Baki euskaldun ginela, bizkaitarrak eurek eta famauek bere sasoietan. Bai, izan, lehenauko sala de fiestasak eta martxan egu izan sasoikuek. Txakatxa, el tren. Horre pai garaionak, orduan ez zeuen eskobit, eskobat. Ez. Da igual lehon izango da, audizuek antza eldudi, baten bat badekogu, eta euren erantzunek entzuti izango da honena. Apa, ekipo, bueno, entzuten duzuenez, aina foniko gonda, nik uste Astion Oierre nivela superetako aukera dekotezela, beraz, ona hemen nire ator kantari Oierren astunetako erantzune, Aldapan gora, pauzo horik pauzo, aldapan bera. Hostia, no me ha salido tan mal, Venga, equipo, untan aldapan gora, ánimo, hastiaz, eta... Sin más, laster ikusiko lakuan, irratetik kanpo. Venga, besarkadak. Hau, parrekal. Wow. Osa, bai. Benetan ustotala unikue gure partaidetan Oierrega zuzen zuen pike badekona, oza, gure Oier tapau, baina bere estiluen ganera gure hau tapau, oza, hau parrekal.
Erak eta Josetxuk. Eta Josetxu. Josetxu. Hor ez da etorri. Ez da ja etorri. Pena bat. Atie joko. Josetxu gaitik galdetu eskuen batzuk. Bai, galdetu dabe, Josetxu gaitik. Bai, batzuk handa bisa. Interesaute dauz. Bai. Igual un día Josetxu eskondu ingo da egun ematen, Bueno, kontatu epini bikoz. Bai, horrible izan, Euren zenbakitze, eta... Pareji topaguran da Bartintzakon zeusan, Dana, soltero dauz. Kariño bidau. Kariñoen. Bai. Bueno, tekniko, gehiago egongo da. Aldapandera, pausori pauso, aldapandera, alzori kauzo, gaztainondo eta pago, eskultura raro, kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago, aldapandora, aldapandera, pausori pauso, gaztainondo eta pago, eskultura raro, kaleak edo mendiak. Beste batzuk be oier supera guran, Hemen ez da upikerik, baina natural urteinak eta oier supera bindabe. Afinazioen kontue, begitu, Pixat, ondo, goguaz da, ilusioaz da. Bueno. Eta hemen, aurrekoen, osan da, Josetzuk, Mikel Txugaz, gure esaben, ez da? Mikel Txugaz? Mikel Txugaz ligo ben. Eta amaiari telefono zita bat eskatzen. Bai. Amaita zita bat. Amaita zita bat. Josetzu, tan enamorado. Emetik hori zita hori igual zuzenien publiko biko da, zer. Amaita invitauko. Amaita, bai. Ja que pasan aztien dida gazteakuek pizkat plagio gainu zen, hor badabiz. Oin first dates, ez da? First dates, gupe egin egun gure. Josetxu, Amaita, zita hori. Zuzenien, prime time. Bueno, prime time, no. Amaita hor deko zu proposamena, Proposamen hona, itxela. Gehiago badau, teniko? Venga, ba. Aldapa gora, pausori pauso, aldapa bera, auzotik auzo, aupa! Aupa, auzotik auzo. Baki gun ordan hau? Leti. Aupa, Leti. Pertsonak errekonozitzien nire asko kostinete, asko, nahi, galtzabete lan. Horretan, baina itxela, goguaz eta ilusioaz. Asolan kantorik. Beti, Claro. Eskertzeko da. Seguramente arate egiten txuleta batzuk erosiko. Barbakoan da barriro. Barriro espakizunien bialduzku audizio, Bai. Holan, segidu, lan Leti. Eta, bueno, gehiago ez dago? Ez dago gehiago. Bueno, oina arte 3 audizioek koinzididu dabe. Ez dakigu asmatu badabe edo ez, horretako honena. Ipinki audizio originala, ia asmatu daben. Bai jauna, hemen 3 partei daudizo bitartez, 3 asmatu dabe, 3 deki papeleta 3koitza. Bai jaunek, eta ez dugu esan, baina igual barrido gogoraraziko gu, zein dan aste honetako saritxe, Eta bera da, Gauargi tabernan, izo horretako Gauargi tabernan, Rasiño bikoitzan balie, edo, bueno, Rasiño bikoitza. Bai. Hori txingo da saritxe? Dastatzeko aukera, bai. Hori da. Aukera, bueno, dastatu, gozatu. Aukera ezberdinak ez da. Bai. Txorizue. Nagetzak eta alitak. Bai. Itzela betan, sari bikaina, bakizue pasau Gauargitik. Naite saritxe tokau ezin tokau ez, pasau zeinkie, tragotxu bat hartu, erragatxo batzu probau. Gane azte bururen denbora hona dato, raizpuruk esan dagoenez. Bai. Aprobetxau. Era bikaina trago batzuk hartu, lagun hartien denbora hon bat pasetako. Eta hain zein biko gu, sosketen biko gu edo zer. Ez da niño potu hartu gure. Venga, kamaraz akzion. Bueno, neko hartuko, hemen inuzente samarran nazni. Eta hemen. Bueno, ni papeletak hartuko gu, eta hartuko ta. A ver.
Kamari grabatzen dago, haupa, kamara, hola, que hay. Eta meñazta papeleta bat badeket eskuen, eta bueno, hemen ez teko redoblerik, así que eskatuko zuzu redoble iti, Itxan, eske esan bida, ordenadora aldatu dugu, oin badeko gure ordenadora. Badeko. Guri, bako zer ospatu, ja berez gure ordenadora eku, eta, bueno, hori dela eta ez teko redoblerik, así que venga, barrido, redobletxu, Eta hemen deken papeletie eta irabazlie da Mikel Jaio! Barrido! Bigarrengoz, Mikel Jaio, saridune! Pelukeria erakuentza, no inguen gabargire? Gabargire, Birrazio jaten. Suerti eko zu, bai? Eta ez dago abesten, ja, azpenia, abestu imiko leuke, Papeleta bakarra Ingo gu, ipini dugu lege bat, ja, aktetan, jake astero ize moldatzen dugun lege dize. Ingo gu, birriten jasari jaso da bienak, kantuz bakarrik hartileki aparte. Vale. Eso ondo. Bai. Bai. Bueno, bestela intentau, baina, bueno, gero guk erabakiko sartu potu, entonces. Hori da. Animeta zaitu kantu zaitie, lan politxa balako, gure parte sentitzen zaituelako. Así que bueno, oin alba da, hemen bai. Jamadi hor dau. Ia entzuten dauen. Telefonua. Augusto celeberren da biela, ja zapatuen ez domekan mugak apurtzen diela. Urkulluk ezingo baitu hainbeste kontrolau, hainbeste mugatu. Haupa, Mikel! Esta hartu dira. Iortako dantzari fine, venga, hartu txu telefonua. Igual amatzan egongo da, soluen edo biherrien da, tak mobile bentanan itxik eta entzunez. Otzrikia enseietan edo. Edo soinu, famaue, soinularize, dantzarize, etxerako moko mutile, baina ez tozko hartu gure. Ez da hartzen. Jose txuengo basan, honi venga, beste intento bat ez duengo? Venga, beste intento bat, merezi dao. Mikel, zun mereziozu, horren beste eta gehi jau. Lehengoen ez da alixen, bigarren saiakera baten gogu. Bigarren espada, bueno, pentsatu diku ez? Bate mati deitzeko, lan salauen bat. Joen pentsetan, Ia, Mikel, venga, hartu zu telefonua. Mikel, jaio. Jaio, Mikel, jaio. Mikel, jaio. Bueno, bilarte gara bezan beste de nonori ditu agarratzen dauen, Nori... Espero guzu kartzi, Nik deitu gonozen, ez dakizu baten bat plazan dauen, edo? Plazan erdau. Plazan bera iztia, bera arrebila ez da hongo. Naroa? Bai, egongo da. Deituko gu, a ber. Naroari? Onakarriko. Onakarriko naroa. Kurusuna, nik ez que normalien guk emetik ez dugu ikusten, gela barrongoz, baina saltxatxu goten da plazan eta, plazako barri zuzenien, politizengo zan, jake Mikel, plastiko Mikel ez duzko hartu. Bueno, Mikel Zuzara gauargiko errazino bitxek irabazi duzen pertsona, baina ez dakit hemen ez dakit zetan da bizen, hor da biz diskusioen egun artien, telefono bat, besti esan deitu, nori deitu, bestela beste baten bateri deitu. Josetxu deituko dugu? Deitu udaneri. Udanezu azartazari deitu. Udaneri? Bai, ze pasan hastien emetik urten ginen, eta benetan esan da, sekulako berba poliek esan dozku zen, eta emetik eskerrik asko. Emetik eskerrik asko eman gure goztugu, eta bueno, detaile polit bat izango zen, berari zuzenien deitzi, Parte hartu dau? Ez dakit. Igual aste honetan ezin izango aban, baina bueno, pasan hastien hor plazan egon zen, eta zen itzelak sarie, segidu holan. Ze polita, Ez dakit, teknikuen hor gabil. Eta guztot, homenaje polit bat izango zala ez, berari deialditxu baten. Oso. Errezena da garazi deitzi, ja, zenbari deitzi garaziri, gure garazi entzule, Garazik, bi... Audioz bez, oin bidana, zuzenien, etorri eta kantau. Eta kantau, bestela. Bueno, hor da udaneri, aber entzuten dozkun, ze beti gabiz audizio faio egin, ez dakiz zer dela, eta zik, non entzuten ziren asuntuek. Asier! Aupa, udane! Aupa! Arratxaldeon. Entzuten gaituzu dala, zer? Noski baiet. Iaia, hormen
Ganetik. Etorri barrure. Plazako korrespontsala hemendeko udane, zuga sartaza. Sartu barrure udane. Bueno, sartu. Emiten ez barrure sartzen, gure bazu. Sartuko na? Bai. Torri, venga, torri. A ver, Richon, Ez eskei, zu bitardien ez eskei, Vale. Joengo asko kompartitzen asuntu, Hemen dator udane bidien, abaltxeko ati zabaldu, eta barrurantza. Ilun samar da usarreri, Baina, nondik... Fondora. Zu torri fondora. Vale. Bildurri parik. Saloiko atetik. Saloiko atetik sartu. Piztu, bihar bozu. Bai. Hemen batekin gozu, hemen zain. Eta urte goiatzu, horre el cobrador del frac urten da zure bile. Ia topetan duzun bidean. Banator. Tele5 moten da, hola, gentia sartzen da nire. Bator. Pin. Zuzenia. Ize gauzinaz. Aupa, udane, arratzaleon. Eta urbe, bai, hemen Hola. da, aupa, ur. Hola, ur. Hola. Sartu barrure, zube, bai. Txutxi jaten da bizonek. Joe. Karo. Da, zer dinezue, ba? Ba hemen, pasan hastien berba politik entzun gainu zen zure agotik, eta esan gainoen, jode, ona gonbidatu bigu. Gure entzule, bai, igual, ez dakit akordeko zen, igual, esango zen, por decir. Eta nik ontzat hartu nahi esan berbak, esan, jode, onak sarie, zelako ondo ikin dozue. Hori da, egize perdaderue. Ze ondo dozuen berba. Eske, sari maravillosuek, Gure herriko tengurutako gauzak zelako humori askontan duzen, Exacto. Asko landute gainera, Hori da. Batez ere, ondo landuak. Baina, hola nien di gauzak. Improvisauek beti izeten di honenak, ez? Honenak, du barek, zebetu asuntu da, sari jerun dauela gaur Mikel Jaiok. Mikel Jaio, gure jantzari, trikitilari eta amatzar famauek. Baina ez tozko hartu telefonu. Ene ba. Da esan du baja beste non egitzu bitzu eta nori udane egitzi baina. Betu, que majo sois. Detaile bat gure partetik. Guen zutiarren. Hombre, eskerrik asko, Ez da asko. Da ganera plazan bertan egonda? Hori, esan du, plazan da baten bateri ditubiko, txegu zekara. Gu hemen egoten ganastero eta entzuten du burrundadi kanpuen da, jode. Zelako enbizia motezkoen honek. Arratzaldeko azkenen orduek aprobetxetan dago hemen, karsenan. Claro, zer hostia emadak, izue, bueno, bizerarte. Toke de queda deku. Bai, esan egun dela The Last. The last day. Last Friday. Bueno, The Last Friday. Last Friday. Bizer amarretan etxera. Bueno, gero amabizetan. Eta amabizetan kalera. Amabizetan urte bizarela. Bueno, nik ez tegot esperantzi, baina bate daki. Eta ulergarria. Bate daki, bai. Batzuetzat. Bai. Beste katia apurtzeko saso izan da, Ja te digo. Gure urkulluk ez tozko asko laguntzen gauza honetan. Naitxe beste batzuk esan, hori holanen bida, berak intentado guri hormuak mantentzie, baina antza, ez totxe itxi. Bueno, ni petxetan dut jakitu nagon dala, Bai, baina, intentado da. Gure augeratu como, ai, pobre, baina... Ez da itxegun egin, berari, propaganda larrei, ez da humerezi. Ez da humerezi. Gu humerezio gehiago benetan. Exacto. Placer bat guana etorti eudan, Betu ba, ize jausina sor bidien. Ja te digo. Da ularri juntasun hor. Kandela batzuk nibiko die. Bai, bada bizemen, astero auzolanien, gauzako betzen, bentanak ipini die, horrezten ari joen da, eta domeko honetan bekeda die dau. Venga, animo, gaztiek. Animo, torri, dana atzabiu, hemen irugarren soleiru eno, dana enbiu. Hombre, sartu iguz dana, dantxarizek, herriko kulturtalde danak, Leixiarri irratia, gaztintzako eta zaparrentzako parkie. Zer nizu? Bulderra begon zan, sasoi baten. Bai, ondo funtzioneta, hori da. Lagun bateke proiektu moduen badeko. Liburutek izebe aukin gendu. Oin badau, baina... Bertze eskola bebau, zenbat gauza, Zute txarri batek dana erua benemetik. Fuera, baina, bueno. Ja te digo, guken ginu zen bier guztiziak. Pinjetan lehiuek. Hori da, bueno, alperrik etxien izen, Ez. Hori horregon zan. Horregon zan, da betiko geratzen di hor. Hori da, da hori eskerrak etorriko di barrizek. Hori da. Hori da, betxu. Laixiarri irratia besortu da, eta hemen gauz. Hau, etxien. Hau, enzos. Terriblik zarie. Vale. Gure gozu, geritxu zen kemen,
Jo, kontu da gaurre etxera juteko, zera, deketela, ze enjot plan cine, home cinema enbiu. Ondino ez da ze pelikula ikusikun, baina... Bueno, gauzak improvisan bidea. Claro. Gauzak improvisan bidea. Ba, bitu. Betu, los rivales casi iguales hemen urrek aporta dozku. Da zertaz doia? Zertaz doia, a ver, ur, zeskuzu. Kontau. Eo superboni. Diebia naia. Gertu hau, ez sustau. Diebia naia, diela igualak, eta burrukatzen diela. Betu. Gure izortako Begoña del Teso. Barregarriz da edo zer? Bai. Humorezkoe, ondo pasatako barre iteko pelikulia. Ba, bueno, espero gozatzi zuen Home Cinema esan izena titulua. Dos rivales, bi etxai eta... Dos rivales casi iguales. Bi etxai, Bertin Martinek, jo. Bueno, gozatu, urreta konpainia gozatu pelikuliaz, Hori negozio enbio, Zena trailerreko enbio. Vale. Bueno, spoilerra hona indozku, Bai. Zona, bueno. Txela izena, benetan, bai. Ikusiko. Bitu, leheno zineman inguruen beber baiten gendun, eta olako ipeiten gendu zen. Betu, igual olako zozer barrido berreskuratu bida, eta gainera laizia erratia gazor elkarlanien, gauza politiko urtenek ez, Begoña del Teso tapadan biu. Bai, oza, holandeko apellidu, Eta behitu zelako leku edekunamen ganera, monalda, sinema... Kalezinia. Udarako proiektu. Tik, engogu. Ya te digo. Kartelera? Bai. Hori da, bigarren eskuko palomitak egiteko... Aurretik egin zuelako zerbat, sarreratxo bat jenti jakin deixen zertaz doien. Hori da. Astero propagandien irratitik, horretako. Hori da. Engogu ez da. Bai. Engogu, karo. Planazo. Itxala. Kristona, udarako. Udarako... Palomiterak ekarri. Hori da. Mikronda, samartan ipini. Mikronda zadekogu. Eta aportazinu, gaztetxerako. Hori da, borondati, astero borondati eskatu. Gaztetxerako, joteko... eraikitzen. Bai. Jo, basarri jau etorri bizuguna, lako idea honak urtean dira, men? Bai, exacto. Zer egin dauen bariku arratzalde jai batek. Barikuetan beti egoten da inspirazio gehiago. Egun espeziala. Horra egin mantentzen dugu gure artien bariku, Eta, bueno, espero luzero guk hori mantentzi, Eta, bueno, ez dakit agurtu, edo eskerrik asko natortiarren. Oia, zuri, entzule fina izetiarren. Urreri bebai, spoilerrein dezuleko. Zue konbiatute zauz, urrengo gunezunen itorteko. Ala ba. Venga, pareja, gero arte. Asko. Bueno, konbidatuta guzti gaurko saio, Guri izan improvisiti guzti jangun, holan, hobeto improvisetan da. Polita izen da, Bai, oso polite. Oina hartu lan azken orduko konbidaturik ez dugu eukin, eta... Hemendik aurrera igual beste baten bat ekarri biagu. Plazatik norbait bai, hasiko hori da, tak. A la caza esaten da moden. Urtengo gara aukeratuko gara mikrofonua. Bai. Inalambriko bat, ez lortuko. Inalambriko bat, edo, sozer, astiro, esan dugu baliabideko betzen. Ganea tekniko dino sozer fitxauteko gule, así que tiempo al tiempo, erdera esaten da moduen. Baina gu gure lehiaketi astu barideku eta aurrera jarraitu biko gu, barri dobe sorizionak Mikel Jaio. Bai. Irauzen zuzarize itzela da, gauarriko rasino bi, eta gozuk egongo badie, bardina zen, aguruzun, nagetxak, patatak... Rabak. Itzela di, bai. Bueno, kanera gure kozinera zan izena astu itxate. Leti. Kozinera letik prepareko jateko die. Berton bertokoa, baina al 100%, Bueno, ez daki urra banduko die, baina... Bermiotik sartute guaz. Itxorretako... Bermiotik espada ondarreko portutik sartuko ikizengo die. Eta bueno, esango datorren asterako lehiaketi martxan ipini orduko, zindan sari barriz, Eta gaurko honetan martxan jarriko lehiaketako sari izango da Jan etxeko gozoak, Jan edo Jan etxeko gozoak, gure kolaboratzaile Janirek ineiko gozoak, aurreko baten sarietan banatu baino zen, zelako etxuridekien berak egin zen pasteltxo, madalena eta abarrak. Etxuri eta gustu eitzela. Gustu eitzela, nik probona hemen baten ekarri bizkotxo moduko bat, aguen sartu orduko, dana adurrez betenen zan. Gozuen gozuaz, eta hori izango da, gure Jan etxeko gozoak
eskainitako gozo sorta bat. Eta, bakizue, zer bidan, gure sare sozialetan parte hartu, telefonon zenbaki behar dau, 654-03-794, barri doia, Toto, ez eizkuzu? Ja ba, 654-03-794. Itzela. Ondo esan dut? Ondo. Eta, bueno, Gabi zelan parte hartu bidan eta esan, baina horretako entzunbiko, zer dan aste honetako erronka, gure oierren erronka, así que tekniko, gurzunien. Na-na-na, na-na-na-na-na, na-na-na-na, na-na-na-na-na. Na-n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 a. Na-na-na-na-na-na-na-na. Na-na-na-na-na-na-na-na. Na-na-na-na-na-na-na. Na-na-na-na-na-na-na. Wow, mama, benetan erronka ona, ez da honetan oso... Martxosu, Recal y compañía, preparaos, oingo honetan oierrek ez dau bape berrez ipini. Ez. Barriro entzuti guruzue? Bai. Venga, emon barri. Na-na-na-na-na, na-na-na-na, na-na-na-na-na. Na-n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 a. Na-na-na-na-na-na-na. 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 Edarra, oier, guztiaku azten den erronka. Bai. Beti guztien jaku, Nik oso trasia hartu utzutela, zein susmu, Baina, bueno, eskoiz ez aurreratzen, ez da merezi. Eta, astiro jumiko gara gure saioe agurtzen. Saio borobile gaurku, Bai, gaur harin joan da, labur igual, ez guretzako labur ez da ezer luze. Ordu bat esan eskuten nikoek, neikue da, ordu bat. Bai. Laster entzuten da, baina gogo zeolan gogo asisten du jentie urrenguen barri entzuteko gogo egaz. Urrengoen 20 gainera. Urrengoen 20 Hogei astiro aurrera, zeinek esango ban, hasi ginenien 20 saio beteko baino zela. 20 bariku. 20 ostiral, 20 bariku. 20 arratzalde. Urte erdi. Pasa. Urte erdi. Wow, natza, holan esan da. Niño falta jagune. Bai. Hau hasi baino ez da, nemetik aurrera betiko gelitzekotan etorri gara guona. Hori da. Eta, ez dakit hemen azken handeko zurrumurru. Improvisazioa. Agurtu horretik, dei bat emiogu, bai, ditu. Zer dan improvisazioa, hainbat bider esan dugu hitz hori, baina gure parte da. Eta hori guztien jako. Epa, tonotza. Bai. Hola, ¿qué hay? Oli. Hola. Hola, sí. Estamos hablando con Mikel Jaio. Con el mismo. Oye. Leunas, bai. Así, zeu zara, Oño. A ver, esto entzuten ondo. Esto zuen zuten, oin bez, oin bai, gitxitxu hau. No vas nahi horretan. Sabiz berbaiten, Laixia Irratiko lantalde, laguntalde, bikain eta zorizontzuaz. Barrio te gaiate. Joder, zuri marki da, Mikel, marki, birriken. Jo, baiet. Eta badakizu zertu gaiatun. Lehena sako horretan, lehiduna de mañana sako horretan. Taberna bat. Gure herriko taberna baten birra sinotzo. Hau, hau aprobetxako, Besti aprobetxo zen dut. Guapo urten zinen penteriatik, Bai, azkeneko ondo torri jaten, Jo, baina peni edeku argazkirik ez zala llegau. Ja. Ai, ja, ez nintzen akorda, maitan, eustezuk izartezule baten, bialtzeko argazki, ez dakitzen akorda, ez ustezuk, baina pasaren jaten. Baina aztu. Lotzatu nintzen pizka. Bueno, oinez lotzatu, eta arraziño errepitzek eskuen deko zuen, eurrien deko zenien, bieldu argazki bat, arraziño bitzekin, bat seguruzunegaz, bieldu guri, gu bezalitan zabaltzeko, eta ikusi hemen jentiek sarizek jasoten dauzela. Vale, Berto, enge. Vale, Mikel. Jo, basorizio nabarrido, Bai. Eskerrik asko. Eta beste gauza bat. Oin ja esan dugu, lege bat sortu dugu. Bai, lege barria. Birritzen sarizek jaso da bienak,
parte hartzeko kantaben bidabe, derrigor. Bai. Bai ala bai. Vale, perfecto. Eteko zu? Hori espiritue, eurrera, dana alakoaz. Horretako esteko lotzarik. Aupa, Mikel. Hurrekiaga saldo zuen. Bai. Bueno, hori ikusi. Señor hartuta hain, venga. Bueno, Sorizo Navarrido. Vale, equipo, eskerrik asko. Gozatu sarize eta hori, bieldu errazile sin falta. Bai, vale. Venga, Agur. Jo, azkenien lortu dugu, sari dunaz Bai. kontakteti, ze politu gure saioek, Udan ekarri dut, aganera. Udane eta Mikel. Eta Mikel, Dane. 2x1. Itxela, haupa, laixiar irratia. Bakarrik urte den dagoenek. Haupa gu, haupa danok, haupa zuek entzule. Zeratik beti azkenen gorden pelota ipingenaz. Azkenaz peloteuen. Posik ipinen zarelako. Bai, posik eta triste. Eta triste gauzen zen biogu, gure inguruko gazegoan. Berbain. Eta inguruko gurrin dauzenien, inguruko gertu sentitzeko laixia irratia ipini. Hori badalako erremedizio hon bat. Eta, eskoi ez gauzie luzetzen, Guk biri beldu gure saio, Espero zaito urrengo hastien be gugaz, hemen batzi, Eta beste barik, besarkada bat entzule, da urrengo arte. Na